Behin batean bazen neskatxo bat, beti txanogorri bat eramaten zuena. Horregaitik txanogorritxo deitzen zioten. Egun batean amak esan zion: Tori saski hau, gazta eta ogia daude barruan. Eramaiozu amamari, baina kontuz basoan otsoarekin. Txanogorritxo saskia hartuta amamaren etxeran txabiatu zen. Bidean loreak batzen geratu zen, abesten zuen bitartean. Txanogorritxu dut izena, amamaren etxera noa, amamatxo ikustera. Eta orduan, hara non agertu zen otsoa. Nola zoaz, Txanogorritxo? Galdetu zion otsoa. Amamari janaria eramatera, gaixori dago eta. Esan zuen Txanogorritxo. Egingo aldugu lasterketa bat? Esan zion otsoak. Ia nori iristen den lehena amamaren etxera. Ni bide luzetik joango naiz, eta zu laburretik. Otsoa korrika joan zen, baina tranpati alakoa. Bide laburra hartu eta bera iritsi zen lehena amamaren etxera. Atea jo eta... Nor da? Galdetu zuen amama. Txanogorritxo naiz, amama. Esan zuen otsoa. Sartu, sartu, lastana, atea zabalik dago. Otsoa zetorrela ikustean, amama armairuan eskutatu zen, bizkor. Gero, otsoak amamaren arropa jantzi zituen, eta ohean sartu zen. Handik gutxira, Txanogorritxo iritsi zen. Atea jo eta... Nor da? Galdetu zuen otsoak. Txanogorritxo naiz, amama. Esan zuen Txanogorritxo. Sartu, sartu lastana, atea zabalik dago. Txanogorritxo amamaren ohera hurbildu zenean... Amama, bai belarri handiak dituzun. Zuri hobeto entzuteko. Etorri. Amama, bai begi handiak dituzun. Zu hobeto ikusteko. Etorri. Amama, bai aho handia duzun. Zu hobeto jateko! Orduan, otsoak ohetik salto egin zuen, eta Txanogorritxoren atzetik joan zen korrika. Txanogorritxo etxetik irten zen oihukatzen. Laguntza! Inguruan zebiltzan ehiztariek otsoa hil zuten eskopeta batekin. Pun! Txanogorritxok eta mamak elkar bezarkatu zuten, posik otsoaren gandik libratu zirelako, eta abesten hasi ziren. Ehizari bati esker bizirik nago oraindik, mila esker ehizari Txanogorritxok eta nik. La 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 la. Agur mama, agur ehizari zintzoa, orain etxera noa, nire amaren ondora. La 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 la.